erabaki nagusia da Parisen elgarretaratze handi bat, konzentrazio handi bat antolatzea, helduden abenduaren 16an, erran nahi baita Lugosotik Xuxen urte baten buruan. Ez da manifa bat gehiago, da zerbait aldatu nahiko duena, batez ere presoen gaiari buruz. Eta ez dugu baztertzen, hementik zazpi labeteren buruan den elgarretaratze horrek, eta hori buruz egiten ditugun eskakizunek, beren efetua ukan dezaten lehenago ere. Eran nahi baita, eskatzen ditugun gauzetan, dispersioaren bukaera, hurbilketa, eri direnen libratzea, baldintzapeko askatasunen eskubidea duten guziek eskubide hori ukan dezaten eta gauzatu ahal izan dadin, jada urratsak eginak izan ditezen abenduaren 16a aitzin. Bake bidea Lugosoti Pariserat joanen da, Luso izan baita, erana izan den bezala, deklik bat, eta nahi baitugu Parisek hartu duen distantzia Madrileri buruz eta hartu dien autonomia hori, eta untsa heldu izan zakon autonomia hori, neok ez dako, ororen buru, neok ez dako errepotxatu, hartu duen autonomia hori, nahi dugu aintzindari izan dadin, egin ditzen urratsak, eta segur gira Madrile ere mugituko dela Parise mugitzen bada. Apirilaren 8ko bilan baikorra egin dugu, ganezake dudari gabe, baikorra alde teknikoari buruz, gauzak ongi kudeatuak izan baitira, eta baikorra ere mezuari buruz, hor erran diren hitzak, hor eman diren mezuak Euskal Herri osorat zabaldu baitira, eta haratago ere. Beraz, konsideratzen dugu, ikun hori historikoa izan dela. Erabaki dugu ere, talde hortan, segitzea. Segitzea, hiru alor hor nahi baititugu lantu, ez bakarrik beste eragileki lan. Bitimen gaia, preso eta ieslarien gaia, eta elgar bizitzarena. Eta bitimen gaiari buruz, bitima guzien gaia, biztan dena, hori buruz lan talde bat edo gogoeta talde bat xutik ezartzen dugu. Egia erran ez baitugu aski menperatzen gaia, senditzen dugu gai ezin baztertuzko bat dela, oinarrizko bat dela bake bidean, baina nahi dugu ezagutu, nahi dugu errespetatu egina diren urratsak eta desmartxak deia sail hortan, eta baditugu jada kontako batzuen mentura eta esperientzia batzuen mentura. Ja,